Maia eta Marti, 3. atala. Mugak. Oroitzen zara egan dio Maiak Martiri gazte hutsak ginenean, Behobiako mugak zeharkatzean nolako beldura pasatzen genuen? Iragana izanagatik laguna oroitzen da bai, oroitzen dela, nola ez? 20 urte zituenean, bizar harina zeukan kokospean eta aldi oroz geldiarazten zuten hendaian edo Behobian. Mugazainaren eskua altxatzen ikusten zuenean, autoko musika apaltzen zuen, edo ezagunekin baldin bazioan frantsesez mintzatzerat pasatzen zen, eta beranduago umeekin trebeskatzen zuenean isiltzea manatzen zieten. Gogoan du egiazko antzerkia zela, nortasunagiri kontrol soil batekin finitzeko. Batzuetan alta, gauaren minean, zakur, droga edo arma usnatzaileekin hurbiltzen ziren guardiak eta izuaren neurriak gora zioakion gorputz osoan barna, izerdi hotza, ikarak, aholehora, eskua hur hezeak. Marti isiltzen da. Maiak ere nahi du bere esperientzia ipatu. Hatsa sakon hartzen du. Bidesarien harresian gelditu ondoren, Donostia alderantz ziztu bizian abiatzen dela kontatzen du. 10.000 kamioiez osatu kordela pasatuz. COVID-19 eragin konfinamendu denboran ezain aspaldi beraz, ehun paper baimen eskatzen zizkioten mugako poliziek. Garai haietan, Maiak estresa apur bat senditzen zuela etortzen dio Martiri. Ezin egona, izua, antsietatea, kezka, baina bi galdera zehatzei zuzen erantzun eta berehala libratzen zela gogoratzen da. Besterik gabe. Gainditze sentsazio bitxiak bizitzen aldira mugetan,